Arabako patataren sektoreak erronka lehiakor eta klimatikoei egin behar die aurre. Udapa nekazaritza kooperatibak plan integral bat garatu du bere lehiakortasunari eusteko, azpiegituretan inbertsioak eginez eta kalitate handiko patata barietate berriak sartuz, hala nola beltza eta edurne. Barietate horiek, Neiker zentro teknologiarekin lankidetzan lortutakoak, nabarmendu egiten dira merkatuan. Belcha es una variedad que se caracteriza por tener color intenso púrpura y con un alto contenido en antioxidantes. Es una variedad también muy bien adaptada a las condiciones climáticas nuestras, con una alta producción. Edurne, por otra parte, es completamente diferente, ya que tiene una piel amarilla, lisa, ojos superficiales y muy apta para el lavado, y está principalmente pensada para el consumo en fresco, tanto el frito como el cocido. Y en las catas que se han realizado pues ha dado unos resultados excelentes. Patata barietate berriak garatzeko, Neiker eta Udaparen arteko lankidetza 2018an hasi zen ikerketa akordio batekin. Helburua kontsumitzailearen gustu eta eskaeretara egokitutako patatak sortzea da, nekazariei beren laboreak dibertsifikatzen eta egungo merkatura egokitzen lagunduz. 2022an transferentzia akordio bat sinatu zen, eta horri esker, Arabako kooperatibak barietate berri horiek landatu, ekoitzi eta merkaturatu ahal izango ditu 2022 arte. Ekimenak oso emaitza onak lortu ditu. La aceptación que han tenido entre nuestros agricultores y clientes es importante, y esto demuestra que la colaboración tecnológica entre centros tecnológicos como Neiker y la empresa agroalimentaria, en nuestro caso Udapa, son necesarias para contribuir a satisfacer las demandas del mercado y retos del futuro. Hau ez da bi erakundeen arteko lehen aliantza. Neiker eta Udapa duela hamarkada batzuetatik ari dira elkarlanean, eta lortutako emaitza honek akordio berriak formalizatzen laguntzen dute. Horrelako arrakasta kasuek erakusten dute ikerketa eta berrikuntza funtsezkoak direla mundu globalean lehiatzeko.